Grabatzen ari garen unean gaueko 11:00 42 minutu igaro diren honetan, Interrek eta Bartzelonak Giuseppe Meazza futbol zelaian Milanen jokatu duten txapeldunen ligako finalerdietako itzuliko lehen norgehiagokaren analisi egingo dugu. Norgehiagoka zoro baten ostean, italiarrek lortu dute 4-3 emaitzaren ostean luzapenean eta 7-6 orokorrean irabazi ostean Municheko final horretara sailkatzea. Benetan kolpe gogorra izan da Hansi Flicken taldearentzat eta hori guztia aztertuko dugu gaurkoan hemen. Gogoratuko dugu batetik Interrek aurrekoan seriean 1-0 irabazi ziola Elas Veronari, Bartzelonak berriz 1-2 garaitu zuen Valladolid, honen bestez bi taldeak dinamika positiboan iritsi direla esan daiteke, baina noski euren ligetako norgehiagoketan burua gaurko honetan zutela inolako zalantzari gabe, eta horregatik Simone Inzagik eta Hansi Flickek zituzten jokalari on guztiak atera dituzte berdegunera. Batetik Inzagiren taldeak 3-5-2 sistema ibili du, Sommer izan da atepean, iruko lerroan atzealdean Bisekek jokatu du eskuinaldetik, Atxerbik erdialdean eta Bastoni izan da ezkerraldean, zelai erdian iruko lerroa osatu dute Txalanogluk, Nikolo Barelak eta Mkitarianek, hegaleko jokalari aurreratuenak Dumfries izan da eskuinetik, Di Marco ezkerretik eta goian Lautaro eta Thuram izan dira. Hansi Flicken taldea berriz, ohiko 4-2-1 sistemarekin irten da, Chesney izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Eric Garziak jokatu du eskuinaldetik, Gerard Martinek ezkerraldetik, Inigo Martinez eta Pau Kubarsi izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza osatu dute Pedrik eta Frenkie de Jongek, erdipuntan Dani Olmo izan da, eta hegaletan Lamine Yamale jokatu du eskuinaldetik, Rafinha ezkerraldetik eta Ferran izan da goian. Epailea Simon Martxiniak izan da, Denis Hailerrek lagundu dio barrean, eta egia esan jokaldi polemiko batzuk izan ditu. Esate baterako Pau Kubarsiren penaltia izan da ote da ala ez. Niri ezezkoa iruditu zait, gero alere aztertuko dugu. Kontua kontu, partida ederra izan da, lehenengo momentutik egia esan bi taldeak proposatzera irten dira, presioa oso altu eginaz eta aurkariari arnasa hartzen utzi gabe egia esan. Lehenengo momentutik gainera bere lehen zertzela bakusten hasi da Lamine Yamal, jokalaria astez aste esaten ari gara eta jada aspertu ere egiten gara, ez gara aspertzen bera jokatzen ikuste, baina jada aipatzeak ere zentzua galdu ohi du, jada zerbait ohikoa bihurtzen ari delako Lamine Yamalek erakustaldia ematea edozein berdegunetan, eta gaurkoan beste behin ere horixe gertatu da. Giuseppe Meazzan hasieratik oso kontrolatua eduki du Interreko atzealdeak, bai Di Marcok, bai Bastonik, egia esan Bastonik partida handia jokatu du, sekulako erdiko atzelaria dauka hor ezkerraldetik Interrek, ez soilik atzealdean duen erabaki hortasunagatik, baizik eta baloia ataeratzeko garaian ere oinetan duen gaitasunagatik, ez hor ikusi dugu nola askotan ezkerralderako imintzioa egin eta gero barnekaldera sartu, ondorioz jokalari bat gutxiago kendu presiotik eta barnekaldera jokatzen zuen Mkitarian edo Barelaren gana, eta benetan hortikan Interrek arrisku handia sortu du. Bartzelona apur bat batez ere lehenengo minutuetan presio horretan nahiko galduta ibili delako, eta horixe baliatu du Interrek zenbait unetan, eta 21. minutuan esan dugu, behin eta berriz bi taldeak presioa altu egiten zebiltzala, bi taldeek ez ziotela aurkariari arnasa hartzen uzten, eta arnasa hartzen zuenak, lo hartzen zuenak gero oholkiak ordainetan izango zituela, eta hori gertatu zaio Dani Olmori. Baloi oso garbi bat galdu du zelai erdian, Interreko jokalari batek lapurtu, Dumfriesen gana zabaldu du eskuinaldera,
Dumfries eta Lautaro bakarrik zeuden, Lautarori eman dio esan dio sartza zuzuk, eta jokalari argentinarrak Chesneyren aurrean ez du arkatu esan. Bartzelonarentzat kolpe gogorra izan da batean Inter etzelako askoz ere gehiago izaten ari, askoz ere kontserbadoreago atera dira Inzagirenak, aurreko norgehiagokan bezala esango nuke, eta gaurkoan ere, apur bat kontraerasoak baliatu nahian edo irten dira, eta Bartzelonari baloia utzi badiote ere, lehen kolpea eurek eman dute. Bartzelona baina ez da amildu, egia da hor une batzuetan sufritu dutela, Hansi Flickenek hor oso atzean sartu behar izan dute, eta bai Dumfriesen etengabeko eraso horiek, Gerard Martinek ere partida hasieran batez ere sufritu du, gerora sekulako partida atera du, batez ere erasoan jardun du jokalari Kataluniarrak gerora, baina batez ere partida hasieran Dumfriesekin hor asko sufritu du, eta hor bai Interrek bere nagusitasun momentuak izan dituela, gainera atzealdean sendo ikusten ziren italiarrak, esan dugu Lamine Yamal behin eta berri saiatu dela, aukera batzuk ere izan ditu Bartzelonak hor, Ferranen bat esate baterako nahiko garbia izan da, aukerak izan ditu, baina lehen zatian ez du sartzerik lortu, eta 45. minutuan iritsi da lehen jokaldi polemikoa, izan ere Martxiniakek penalti adierazi du, area barruan Pauku Barsik Lautarori zapaldu egin diolakoan. Lautaro abantaiarekin zioan, jada Chesneyren aurrean bakarrik jarria zen Argentinarra, eta horri izan da Pauku Barsik oina sartu duen unean. Niri iruditzen zait, zuzenean baloian eman diola. Gainontzean, Lautarori ez zitzaio nahin beste desorekatuko baloi hori, eta dezente desorekatu zaio, kontua hasieran eman ezpadu ere gero Martxiniakek barra begiratu, eta penalti adierazi du, eta Txalanok Luk azpitik ezkerrera, Chesney eskuinera jaurti da, eta 2-0 ipini du. Lehen gola kolpea izan bada, bigarrena are gehiago, baina bigarren zatian Bartzelonak zapaldu egin du Inter, eta halaxe esango dut, zapaldu egin du, egia esan lehen nabiziko momentutik jada kuleak dominatzen hasi dira, eta hor gainera pixkanaka areara hurbiltzen egia da. Hor 52. minutuan Martxiniakek Atxerbiren gol bat balio gabe utzi duela, eta kontu bigarren zatian beste Bartzelona bat ikusi dugu, batez ere hegaleko jokalariak askoz ere erasokorrago, eta Bartzelonarentzat hori oso garrantzitsua da. Lehen zatian apenas ikusi ditugu bai Gerard Martin eta bai Eric Garziak ere partida handia jokatu du, pentsa zenbat kritika jaso dituen azken urte hauetan, zenbatetan esan den ez duela balio Bartzelonan jokatzeko, gaur Txapeldunen ligako finalerdietan sekulako partida atera du, eta esango nuke zale baten kritikak beste baterako gorde dituela. Eta hortikan aurrera jaun eta jabe izan da, 54. minutuan iritsi da zuzen ere lehen kolpea, Gerard Martinek erdirak eta ipini, eta Eric Garziak egia esan maixuki bidali du atera boleaz, eta hor Somerrek ez du ezertxo ere egiterik izan, ze partida atera duen atezain suitzarrak. Ikeragarria izan da Somerrek gaurkoan egin duen norgehiagoka. Somerrengatik ez palitz, Bartzelonak behar bada beste 5 gol ere sartuko zituzkeen. Lehenik eta behin Eric Garziali golaren ostean atera diona, horixe. Gerora, Lamine Yamali atera dizkion 2. Gero beste pare bat ere, behar bada ez zain garbiak, baina oso nabarmenak izan direnak, partida handia atera du suitzarrak, eta hein handi batean gaurkoan Interren eroi nagusia esango nuke, bera izan dela inolako zalantzari gabe. Hala ere,
60. minutuan Gerard Martinek berriro ere erdirak eta ipini, bigarren zutoinean zen Dani Olmo ez du inork ikusi eta Kataluniarrak sareetara bidali du buruz, binakoa zen, esan dugu behin eta berriz, Hansi Flickek Bartzelonarekin zerbait egin badu hori talde lehiakor bat sortzea izan dela, eta gaurkoan ere halaxe ikusi da. Di Marco kendu du Inzaghi Carlos Augusto ateratzeko, egia esan Di Marcok ikeragarri sufritu du gaurkoan Lamin Jamalekin, lehengoan ere Montjuiken halaxe egin zuen eta gaurkoan ere, naiz eta finalera sailkatu diren esango nuke italiarrak Matarokoarekin oraindik ere amets gaiztoak izango dituela, eta bai, gaurera bat gaindituta ibili da, egia da, azkenerako bastoniren estaldurekin, eta apur bat gaur beste estrategia baten aldeko autua egin dutela kontuan hartuta, horixe. Azkenerako apur bat salbatu da, eta Carlos Augustok ere ez du askoz partida hobea egin, Lamin Jamalek hau ere dominatu egin du, baina egia da luzapenean gero apur bat protagonistagoa izan dela. Minutuak aurrera zioa zen, Bartzelona zapaltzen ari zen, 68. minutuan azkenerako are azkanpo izan den falta bat adierazi du Martxiniak, hasieran penaltia adierazi duena, Mkhitaryanena, baina azkenerako esan bezala falta adierazi du, eta 71. minutuan aldaketa bikoitza egin du, zerbait aldatu beharra zeukan Interrek, Bartzelona erabat zapaltzen ari zen talde italiarra, erabateko nagusitasuna zuen, Giuseppe Meatzan elastiko berdeak soilik ikusten ziren baloiaren jabetzan, eta ondorioz Bisek eta Lautaro kendu ditu, Bisek, esango nuke askotan gehiegi konfiatu dela, eta zenbait baloietan akats nabarmen xamarrak egiteko zorian ere izan dela, Interreko atzelaria, baina azkenerako, partida txukuna atera du, eta Lautaro berriz goleatzaile izan da, baina egia da pixkanaka itzaltzen joan dela, Turamek askoz ere protagonismo handiagoa izan du, eta euren ordez Darmian eta Taremi atera dira, Darmianek ongi, sendo mantendu du taldea atzealdean, eta Taremik esango nuke lengoan eta gaur benetan bere lana bikain bete duela, jokalari garaia da, garaia izate horrekin batera bizkarra ere asko baliatzen du, bizkarrez jokatzeko, horren ondorioz zenbait atzelari bere gana erakarri eta gero baloia askatzeko gaitasun handia duen jokalaria da, eta gaurkoan apur bat horixe izan da bere eginkizuna Interren aldetik. Eta minutuak aurrera zioa zen, hala ere Bartzelonak ez du bere jokamolde aldatu, esan dugu Sommer eroia izan dela, 76. minutuan egin du lehen aldaketa Flickek, Inigo Martinez kendu du eta Araujo atera, hemen ere ez du sistemari dagokionez aldaketarik egin, eta egia esan Inigo Martinezek partida ona atera du, hor lehen zatian baloi bat ere atera du, eta orokorrean fin aritu da, eta Araujo gero eskuine galean kokatu da, eta apur bat gehiago sufritu dela esango nuke. 79. minutuan gauzak aldatu ez direla eta txartela zuten bi jokalari, kasu honetan Txalanoglu eta Mkhitaryan kendu ditu Inzagik, jada Interrek ezin zuen arriskatu, eta euren ordez Fratesi eta Zielinski atera ditu, hemen ere ez du sisteman aldaketarik egin, Txalanogluk partida ona jokatu du, egia da aukeraren bat edo beste izan duela, Mkhitaryanek ere orokorrean apur bat esan daiteke Bartzelonak zapaldu duen une horretan atzealdean sendo eta irmo ibili direla zelai erdiko jokalari hauek ere, eta euren meritua badute inolako zalantzari gabe, eta Zielinski eta Fratesi, Zielinski ez dugu asko ikusi, eta Fratesi berriz luzapenean eroia izan da inolako zalantzari gabe. Baina 87. minutuan Bartzelonako nik uste biztanle erdiak edo finalean ikusi direla, izan ere Rafinhak area barruan baloia hartu eta azpitik sareetara bidali du 87. minutua, 2 eta 3 zoramena zen nagusi Bartzelonako aulkian, Giuseppe Meatzako publikoa isildu egin da une batez, baina badakigu futbola zer den,
83. minutuan Dani Olmo kendu eta Fermin atera du Flickek, hor Olmok partida ona jokatu du, gola egin du, baina egia da orokorrean ez du lainbesteko bere presentziarik ikusi. Pedrik eta De Jongek apur bat eraman dute Bartzelonaren erasoko joko hori aurrera, eta Olmo apur bat jokoz kanpo geratu dela esan daiteke oro hartuta. Eta 80. minutuan Ferran kendu eta Lewandowski atera du. Ferranek lan neka ezina egin du, beste behin ere pare bat aukera izan ditu, naiz eta ez duen golik sartu, baina benetan partida ipagarria Ferranena ere, eta Lewandowski eta Fermin atera dira, luzapenean ez dute agertzerik izan, ez batak eta ez besteak, ez. Eta 80. minutua jada betea zela, Ronald Araujok egia esan, Atxerbik gola egin du Dumfriesen erdiraketa baten ostean. Egia esan gol ona izan da, hor Araujo zuen bizkarrean, baina ongi irabazi eta oinarekin Txesni gainditu du, eta hau golpe gogorra izan da Bartzelonarentzat. Gainera luzapena hasterako Taremiren pase baten ostean, eta egia esan hemen Araujok sekulako akatsa egin du. Ezin da inondik inora Turamain larri egon eta hain erraz Araujori irabazi, hori egin du. Gero Taremiri baloia pasa, Taremik atzera, eta Fratesik Kubarsi gainera etzaio bota, eta ezkerrez goxo Txesniren ate izkinera jaurti du, eta 4-3, eta honemestez norgehiagokako azken gola ezarri du. Egia esan, jada 88. minutuan Eri Garzia kendu eta Hector Fort atera du. Esan du Eri Garziak ere partida oso ona jokatu duela. Hector Fort saiatu da, hor jada Bartzelona erasoan zen, Interrera bat atzealdean, eta pare bai aurtik eta edo izan ditu, baina arrakastari gabe. Eta Pau Kubarsi eta Pedri ere kendu ditu. Kubarsik sufritu du gaurkoan, batez ere Interrek esango nuke goitikan eta nagusitasun handi xamarra erakutsi duela oroar. Pedri berriz partida ona atera du, baina bere partida on hori eta Lamine Yamalen erakustaldia ez dira nahikoa izan gaurkoan Bartzelona finalera sailkatzeko. Kontua kontu jarraitu dute, kuleek Dumfries kendu eta De Vrij atera du. Dumfriesek ere partida handia egin du, bi goleko pase eman ditu, oso une erabakigarrietan, gainera aurrealdean eta erasoan sekulako potentzia erakutsi du, eta beste partida handi bat Dumfriesek eta De Vrijek ongi eutsi dio emaitzari, eta 120. minutuan Martxiniakek amaiera adierazi eta Inter Munitzeko final horretan sartu da. Egia esan, Bartzelonaren txapeldunen liga aipagarria izan da, talde oso gazte batekin, ia inor duro bat ematen ez zuenean, apur bat, esango dugu, iraultza edo beste, erresete urte bat izan dela kuleentzat, baina ikusi da ez dutela horrela hartu, gazteek sakrifizio handia erakutsi dute. Lamine Yamal, zer esanik ez, oraindik ere gaztea da, irabaziko du ziur noizbait honek ere txapeldunen liga, baina aurten agur esan behar izan dio, eta Inter dugu lehen finalista. Gogoratu, Interrek 4, Bartzelonak 3, guztira 7 eta 6 italiarrak finalean.